esan behar dizuet entzule maiteok, hasi baino lehen tartetxo hau, berrien tartetxo hau, Borja Tabeok itzegin dugu esan ez. Bueno, gaurkoa zer, ordu erdi gehiago gutxiago, ziurrenik ordu. Ordu erdi, ordun aurrera etzen dizuet, berrien atalau motxe izango dela. Bueno, ez daukagunako. Okay, es que nola pasatzen dugun Borja Arbosa, urtarrietik apirilar arte, esan ez, eske aste honetan ere ez daukagu berri askorik, hau tristura handia da. Bueno, egia esan da Inigo hau gure egun guztietako ogia da, ez? Horrela gaztelera esaten den bezala. Bai. Eta, bueno, programa bat eta beste bat, eta urtero gainera gauza ziklika bat da teknologia azkenean, aurkezpenak eta produktu berriak eta normalien berriak ez dira aste guztietan emoten, berri handiri gutxienez, eta ba, konformatu beharko gara kontatzen ba, zer agertzen da gure begien aurrean, eta ba, saiatzen gara agian ba, pixka bat xurgatzen hor berria azkenian eztabaida ateratzen nolabait programa pixka bat entretenigarriagoa egiteko, baina bueno, uste dut gaur ere ba, kapaz izango gela hori egiteko. Eta ho esan da, badizut ondo agurtzen gure koizlea zorabiatuko da, Borja Arbosa, arratsaldeon, zer moduz? Arratsaldeon inigo. Ba bueno, ai, esan dugun bezala, ondo, dena ondo, ba, aurkezpen ez oso mamitxoak, baina bueno, kontatuko ditugu ez. Vale, ba, kontatuko dugu orduan Mobile World Congressaren movida, iruditzen zaizu? Azteko, bai, dela berri nagusiena. Bai, Europa Telefonia eta Teknologia Azuka garrantzitzu denetako bat abaitu da, Bartzenonako Mobile World Congress 2023 azokak, larogeita sortzi, 1500 pertsonekin itxi du 2023 edizioaren ateak, pizkanaka pandemiaren aurreko zifrak berreskuratzen ari dira, egia da, 2019 bezala, ba, hor 1000 eta parkatu 100 eta 900 pertsonagon zirela. Aurten 202 herrialdeko pertsonak egon dira hor, eta konkretuki 146 izan da ekosistema mugikorraren inguruko industrietakoak. Bestalde, aste honetan gainera emakumeen egun internazionala ospatu denez, ba, datua ere positiboa Mobile World Congressean, 126 emakumeak ziren, hau da emakume bat 4 gizonezko. Hau, bueno, datua komentatuta, nahi baduzu nire berrikuntzen zerrenda irakurtzen dut, edo zurea. Hemen daukagurako bi zerrenda ezberdin, batean mugikorrak ez ditugu komentatzen, eta besteak batzikoki mugikorrak sartu dituzu. A ber, eske hau da Mobile World Congress, ez Technology World Congress. Bueno, pixka bat agian hitza prostituzio bezala ja hartu dugu, eta eskusa hartu zaitzaki mugikorretan jarriz, egia esan da ja mugikorrak baino gehiago aurkeztuko dira. Zuk esan duzun bezala, 146 hor, ekosistema mugikorraren inguruko industrietakoa esan da, baina horrek esan baina nahi du beste guztiak hau da. Ia erdia ez da izan mugikorraren industrietakoak. Hori da, erdia baino gutxiago ez da, edo ez du zerikusirik, bueno, zerikusia software, hardware, bai, bueno, azkenen, bai, teknologiaren arloan, baina ez dira mugikorrak. Ba, bai, a ber, aipatzerako adibidez, Xiaomik Cyber One izeneko robot humanoide bat aurkeztu du, baina egia da. Ba, bera mugitzen da, eta bateria dauka, baina telefono mugikor bat ez da. Beste partetik, ba, zure zerrenda hartuz, Motorola Razr berri bat aurkeztu dute, kasu honetan, ez produktu final bat bezala, baizik eta pantalla bilgarria bat aurkesteko kontzeptu bat. Bilgarria, esan behar dugu, bai, bilgarria, hau da, mugikorra txikiagoa egiten da, altueran txikiagoa, eta beheko partean pantalla bere gainean tolesten da. Dai, bueno. Bilgarria, bihurgarria edo tolesgarria. Zenbat urte dara matzagu mugikor bilgarri edo bihurgarri buruz
Ez hitz egiten zen, ez da, ez da, ez da, ez da bai da temarik, hau da, esan dute, bai, egingo ditugu mugikor tolesgarriak, eta guk, okei, eta ja, ez, hau da, gauza da, nire ustez azkenengo boladan, eta azkenengo bolada esan da esango dut, azkenengo bost urtetan ikusi dugu, nola, mugikorren merkatua nahiko ja, nola esan, erreta dago. Hau da, ez dago ja gehiorik jendea. Bai, agortuta guztiz. Ez dute atentziorik deitzen. Orduan, bai, aurkeztuko dizute gauza teknologiko aipagarriak, baina aipagarriak aipatzeko bi minututan. Hau da, bai, hau egiten du. Eta ja. Eta horrek zer ematen dizu zuri zure mugikorra aldatzeko eta mugikor berri bat erosteko? Ba, ezer. Bai, ezer. Orain dela, bost urte jendeak agian bizpairu urtetan aldatzen zuen bere mugikorra gauza berezi berria izateko, eta ointxe bertan, ba, hiru lau urte izan alduzu zure mugikorrarekin hor erabilita, irauten duelako lehenik eta behin, eta bigarrenik, baina ez duelako hainbeste emoten urrengo belaunaldia. Claro. Abuelo Zebolleta hau esera egingo dugu. Zugu etzen duzu zein eta noiz izan zen lehenengo mugikor tolesgarria? Bai gogoratzen dudala fez batean Flexpy deitzen bai, zen mugikor bat Royole kompainia. Venga, 2006 hor botako dut urtea aloloko. 2019. Ah, bai. 2019 duela ja, ba, lau urte. Pandemiarekin urteak bikoiztu dira. Bai, bai, bai. Horrea izan da. Egunero, gauero boea irakurtzen, a ber, lanera. Bueno, a ber, que la urte direla ya danik, baina, ointxe bertan, imaginatzen duzu 2019 eta ya, ez dakit. Non geratu da. Ba, berrian komentatzen genuen bezala, 2019an izan zen Mobile World Congressaren errekorra, eta hortik ona, ba bai, igoera ikusi da, baina uste dut, egia esan da, ez dugula, ez dutela hobeto esan da, zenbaki horietara helduko. Orduan, egia da, 2019tik ona, mugikorren arloan, pizkat bukle batean sartu gara. Beste adibide bat jartzearen, OnePlus osterikidoa erabiltzen duen mugikorra aurkeztu du. Teknologia ez dela... Teknologia ez dela berria. Berria, hau da, gaming eta horrelako errendimendu altua erabiltzen dituzten ordenagailuak ostelikidoa erabiltzen dute, claro. Ba, hobeto funtzionatzeko. Hau da, bai. Mugikorronek izaten dute, ostelikidoa jarri diogu, zu gaming bezala, ko periferiko bat bezala erabiltzeko, zaren azkenean nork erabiltzen du mugikorra gaming moduan. Bari. Jolasteko Angry Birds. Hori bai, 2012an geratu dela. Claro, eta bueno, bai, gauzak egon dira, baina esan dakoa, ez aipatzeko eta izen buru batean jartzeko ez dago ezer, orduan... Beste urrengo gauza bat konpontzeko da. Nokia, berri bere, Nokia oraindik existitzen den konpainia bat da. Bai, baina ez, gainera, esan behar dizut azken asteetan Nokia Finlandiako konpainia bere marka, bueno, bere itxura aldatu du, baina Nokia hau ez da Nokia hori. Nokia hau lizentzia dun marka da, uste dut, direla... TC, HMD Global. HMD Global. Hori, ba, hauek, marka, bueno, irudi zaharra erabiltzen dute, haiek ez direlako Nokia, lizentzia dun bat direlako, orduan. Bueno, bai, enpresa ez da existitzen, baina marka existitzen da, eta HMD Globalen eskuan dago. Bai. Orduan, HMD Global enpresa horrek aurkeztu du iFixit enpresarekin akordio bat eginda, konponketa kit bat atera dute beren smartphone berria, Nokia G22 deitzen dena, eta beraiek saltzen duten bezala, ba, modelo hori oso erraz konpondu alduzu, eta
ba, bere zati guztiak, hau da bere pantaila, atzeko partea, bateria, oso erraz dira lortzeko, eta erremintak baita ere oso erraz lortu aldituzu zure etxean, eta gida onlineko laguntzarekin baita ere, zure kabuz konpondu eta zerbitzu teknikoarekin ez duzu ezer harremanetan jartu. Ideia bat bezala, baina bueno, bai gogoratzen dut, orain dela pillo bat urte, Motorola uste dut autera, oraindik ez dakit Lenovo edo Googleen eskuan zegoenean aurkeztu zuela mugikor modularra, hau da zuk zatitan banatu alzenuen mugikor bat eta zati bat ez konpondu, baina bueno hobetu nahi bazenuen bakarrik modulo hori kendu eta beste modulo bat sartu, non geratu zen hori? Ba egia esan da, ez dakit eredu esera berjarri aldizuean baitere bideoan txatakak egindako bideo batean ikusten da, ba, nora erraz, hau da gaur egungo mugikorren estandarra kontuan hartuta, bai, zeren hori orain dela 10 urte normalean egin alzen un gauza bat zen. Claro, adibidez, hor bateria kentzen ari diote eta bateria kentzearen kontua kasu honetan dago ez, bateriak ez duela pegamenturik erabiltzen, orduan hori da kasu honetan aipagarriena. Beite. Bai, deigarria da hau aipagarriena izatea, baina bueno. En fin, hori baita ere aurkeztu du nola pasatu den denbora eta nola evoluzionatu duen merkatu honek, bai. Ere nola fabrikatzen diren mugikorrak gaur egun. Bueno, bestelako berriak mugikorren atalean ikusi dugu nola atera dira estandarrak egiteko karga ultra azkarrak, bateriaren karga ultra azkarra, ja super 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 azkarra, 10 minututan ja egin alduzuna zure mugikorran 0tik 100era. 10 minututan. 10 minutu. Hori ez da gehiegi. Pregunto. Ba, beitu, 10 minututan gaur egun ja existitzen dira horrelako kargak egin al duten sistemak eta Mobile World Congressean aurkeztu direra, uste dut 5 minututan egin dutela froga. Madre mía. Hori ez da gehiegi. Bai, bai. Marratzen dut. 5 minututan. Pertsona normal batek. Errekor bat bezala saiatu egin aldira. Egin dute saiakera. Pertsona normal batek lotan egiten du 8 orduz. Zure mugikorra kargatzen baduzu 8 ordu horretan, ez duzu 5 minututan kargatzeko beharrik. Bai, baina baitare aldrebes mugikorra kargatzen baduzu 5 minututan ez duzu kargatzen jarri behar lotan zauden vale. Momentuan. Baina eske lotan ez duzu erabiliko. Hori lehenengo puntua. Hori zure iritzia da. Eta bigarren puntua. Nork esaten du lotan ez duzunera erabiltzen? A ber, lotan jarri aldu zu podcast bat hor entzuteko gurea erlazetxeko. Bai, gurea batez ere erlazetxeko eta lo hartzeko, vamos, perfecto. Baina, ez duzu pantalla erabiltzen, osea, ez duzu hemen mugikorra. Hori, aparte batetik. Baina, bueno, horrek bateria baita ere jaten du. Claro, beste partetik. Ez da hobeto pentsatzea eta ikertzea bateriak gehiago iraundu behar dutela karga azkarrago egin baino? Bueno, agian bai, hori posible izango balitz bai, baina, bueno... Que a mi ni me va ni me viene, pero por comentar... Emango dizuet ideia gori de gratis. Eta gauza biek. Eta gauza horiek, bai. Eta bueno, ja bestelako berriak mugikorrei buruz ja flagship eta horrelako super ultra mega guai diren mugikorrak, adibidez marka batzuk Honor edo Xiaomi edo bueno, aurkeztu dute porroi euro kostatzen dituzten mugikorrak, prozesadore hiperpotente bat, RAM 8 GB tartetxo dauzkatenak, giga barkatu. Bueno, nahi desun guztia potentziaren arloan, baina erabilgarritasun azkenean 200 euroko mugikorra ematen dizun bezalako zea izango da, a no ser que seas un pintxao. Ba betikoa, ordun. Ba hori, Mobile World Congressa bere bidean, esan genezake.
Begira, honi buruz hitz egiten, Mobile World Congressean azkenean, gai interesgarri bat agertu da, bueno, konkretuki Telefonikak duela urte asko komentatu zuen gaia, ja beste operagailuen eta beste erakundeen laguntza edo daukana. Konkretuki kontua da teknologiko handiek sareko azpiegiturak ordaintzea nahi dutela Telefonika eta kasu honetan ere beste operagailu batzuk. Konkretuki, telekomunikazio operadoreek eskatzen dute Google edo Netflix bezalako teknologia konpainia handiek ere beharrezko azpiegiturak finantzatzea, horiek bai dira Google edo Netflix erabiltzaile nagusiak. Kakotxen artean. Bartzelonako Mobile World Congress ekitaldian, Jose Maria Álvarez Payete, Telefonikako presidenteak defendatu du munduko teknologia handiek bidezko ekarpena egin behar dutela sareetako inbertsio garrantzitsu hoietan. Konpainia horiek baitira interneten trafiko gehien sortzen dutenak. Hori bai, egia da. Hildo beretik ere, Telefonika ja ez dagoelako bakarrik, hildo beretik ere mintzatu du Christel Heidermann, Orantzeko sailburua mundu mailan, eta Europako agintariei eskatu die buka daitezela egungo araudiak dakartzan eskakizun kontraesankorrak, eta behartu ditzatela teknologikoak behar diren inbertsioak ordaintzera. Bien bitartean, baita ere Europako batzordea galdetzen ari da nolako izan behar den Google edo Amazon bezalako enpresen finantzaketak eta ekarpenak azpiegiturekiko, eta Thierry Breton, Europako barne merkatuko komisarioak adierazi zuen Europak finantzaketa eredu berri bat behar duela azpiegitura hoietarako telekomunikazio sareetako hobekuntzez baliatzen diren eragile guztien artean bidezko banaketa barne hartuko duena. Hau da, azkenean, 10 urte baino gehiagoz, eta 10 urte baino gehiago izan dira, hau 2010-ean Cesar Alierta Telefonikako presidente mitikoak hasi zen gai honekin, 10 urte baino gehiago pasa dira, eta azkenean Telefonikak kasu egitea lortuko du. Ez dakit dola, baina lortuko bai, du. Bai, zeren momentuz bakarrik hitzak dira. Hau bai. Da, Mobile World Congress ekitaldi batean agertu da Telefonikako presidenteak, esan ez, gu hemen gaude azpiegiturak finantziatzen ditugu eta hori ez da guztiz bidezkoa haientzat, horiek esaten bai, dut horrela. Bai, ba, bueno, oso ondo, baina horrek ez du esan nahi araudi bat lortuko dutela oraindik. Claro, kontua da, orain... Eta ze motatako araudia? Osa, lerik eta behin, zeintzuk dira azpiegitura horiek? Zer buruz hitz egiten ari gara? Kableak eta sareko ekipamendua basikoki. Zein da kontua? Ba, zuntzaren despliegea? Zuntzaren despliegea, baina ez etxekoa. Hau da, normalean, operagailuek ulertzen dute zentraletatik bezeroen etxeetara doazten kableak haien kontua dela. Azkenean, hoiekin egiten dutelako negozioa eta ekartzen dutelako bezeroak. Eta kobratzen dizute. Baina kexa da... interneteko beste puntuekin konektatzeko azpiegitura hori topatzen dutela aktore berdinak. Hau da, zein da interneteko... Interneta existitzeko, batez ere. Claro, zein da interneteko beste azpiegitura hori? Ba azkenean, operagailu askok batu behar dute haien sareak puntu zentral batean, haien arteko konexioa egoteko, eta baita ere herrialdeen arteko konexioak egin behar dira, eta bar, orduan, azpiegitura guzti hori egiten da operagailuen kostura guztiok sarbide berdina izateko, baina claro, Telefonikako leloa da webgune edo enpresa guztiek berdin erabiliko bazuten kapasitate hori, ba ez dagoela arazorik, baina Netflix edo Amazon edo Google askoz kapasitate gehiago erabiltzen dutenez, hoiek izan behar direla
azpiegitura hori hoiek ordaindu behar dituztenak. Zergatik Google, Amazon edo Netflix, ba, batez ere bideoaren kontuan sartuta daudela. Baina beraiek baita ere finantzatzen dute beraien azpiegitura, hau da zerbitzari oso potoloak ordaindu behar dituzte beren edukia hor egoteko. Bai, baina haiek finantzatzen dute haien zerbitzariak, normalean ere alokatzen dituzte beste herrialdeetan zerbitzari batzuek, hori da. Baina finantzatzen dute bere zerbitzaritik puntu zentraletara dihoazten azpiegiturak. Eta horre kable interkontinentala behar ditu? Adibidez. Orduan, adibide bat jartzearen itxasotik doan kablea duela gutxi Telefonika eta Microsoft jarri zutena Getxo eta Estatu Batuen artean, ba, kable horretatik pasatzen da Netflixeko informazioa, adibide bat jartzearen, baino kable horretan ez du Netflix dirua jarri. Uh-huh. Orduan horrelakoetan esaten dute, claro, zu konektatzen duzu zure data centerra Estatu Batuetako zerbitza puntu zentralera, adibidez, baina hortik Europara dijoan datua eta datuak eta Europatik sakabanatzen diren datuak gure sareetatik dihoazte eta zuek ez duzu hau ordaindu. Eta nola sarri tarifa bat? Ah, hau da, amigo. Claro, no, es no, que nola, hau da, imaginatu, ni bakarrik imaginatzen dut sistema similar bat. Elektrizitatearekin adibidez. Hau da, elektrizitatea edo gasa edo bueno, nahi duzun zerbitzu hornitzaileek hor daukaten azpiegiturak eta kilovatio orduko potentzia bat jarrita zenbat energia kontsumitzen duen neurritzaile daukate hor jartzeko. Eta presio bat, hau da, zenbat kilovatio ordu pasatzen den hortik, hor zure tarifa edo zure presioa. Uste dut niretzat eredu oberena izango litzateke. Pero bueno, zure mugikorran daukasun datuak markatu baita ere presio bat jartzen dute ezakiz zenbat giga hilabetero. Eta hor daintzen duzu tarifa laua. Energia, eta konkretuki elektrizitatea, sortzen da, bueno, sarera botatzen da eta saretik kentzen da. Datuen kasuan ez da hainbeste horrela. Claro, kontua, o sea, azkenean energiaren kontuan argi dago, zu daukazu kontsumitzaile bat, kontsumitzaileak ordaindu behar duela bere kontsumo. Bere kontsumo eta kontsumo hori bueno, biltzen da saku oso potolo batean eta hortik banatzen da sortu dituzten energia, elektrizitatea sortu dituzten enpresei. Orduan, horretan argi dago nor sortu duen eta nor kontsumitu duen eta gainera beti banaketa hori bat izan behar da. Osea, gure elektrizitate sisteman sortzen den, une oro sortzen den elektrizitate kopuru guztia kontsumitzen da, segunduro gainera. Uh-huh. Orduan, horretan ez dago arazorik. Uste dut, eredua izango ditzateke adibidez, trenekin. Zu, azpiegitura bat jarri duzu, azpiegitura hori ez badu inork erabiltzen, ez da erabiltzen. Ez du inork ordaintzen. Hor dago, ez du inork ordaintzen, bueno, ordaintzen du azpiegitura hori jarri duena. Bai, baina bueno, azpiegituraren jabeari ez dio inori ordaintzen, baina inork ordaintzen. Baina linea horretan, Renfe tren bat jarri nahi badu, oda, linea horretatik Renfe tren bat pasatzea nahi badu, uh-huh. Renfe bere kanona ordaindu behar dio. Eta gero baina, kanon finkoa ez da importa zenbat tren jarri, oda, linea bakoitzeko kanon finkoa, edo depende zenbat tren pasatzen diren kanon neurria jarrita. Claro. Kasu honetan, ni hainbat galdera dauzkat, hori egin nahi badute, zein da presioa, zein da neurria, eta gero, badakigu, denok dakiguna, hau da, presio hori jartzen badiozu operagailuei jarriko diote presio hori bezeroei, azkenengo bezeroei. Claro. Eta gauza, baita ere, justizia bezala hartuta, berdina ordaindu beharko dugu guztiok, hau da, egun guztia Netflix ikusten pasatzen den pertsona batek ordaindu beharko du berdina
beste pertsona bat adibidez ikusten duela larun batetan eta igandetan eta bizpa hiru ordu. Claro. Batek ordu, ez dakit zenbat giga kontsumitu ditu eta besteak adibidez bi edo hiru. Claro, ordun nola interneteko bideoan pasatu gara pay-per-view sistema batera zenbat ikusten duzun ala ordainduko duzu kapasitate hori ordaintzeko. Eta claro, azkenean ez da berdina Netflixek jartzen duena sarean gu adibidez jartzen duguna sarean konparatuta. Osea, gu ere ordaindu behar dugu ez dakit nori konkretuki, suposetzen dut estatuko organismo bati, gu edukiak dauzkagulako interneten eta pertsonak daudelako, ez burrada bat, baina pertsonak badaude, gure edukiak jaisten dituztenak, zenbat sare kapasitate da hori, eta nori jarriko diozu, non jartzen duzu lerroa. Bai, hori da. Terabaitetan, gigabaitetan, denboran, zerbitzariko puruan, edo zerga bat jarri eta konpainia Big Tech hauek diru asko daukatenez, ba venga, beste sablazo bat. Ja. Ala nik ez dut defendatuko enpresa handiak, baina baita ere justizia pizka bat jarrita, hau da, erabiltzeagatik aitzakia bada, guztiok erabiltzen dugu. Claro. Gutxi edo asko. Claro. Ni pertsonalki uste dut Telefonika kasu honetan ez daukala arrazoirik, azkenean sarearen erabileraren igoera ez da bakarrik Netflix edo Googleen kontua izan da aurrerapen teknologiko bat arlo guztietan, eta egia da gaur egun duela 10 urteko webguneekin konparatuta gaur eguneko webguneak askoz gehiago pisatzen dute, baina ez da Google gure atzetik joan delako esanez guzure webgunea askoz gehiago pisatu behar du. Izan da industriaren orokorrean aldaketa bat. Orduan, aldaketa hori enpresa handiek bakarrik ordaindu behar dute? Ziurrenik ez. Enpresa handiek ordaintzen badute ere eskatu behar dugulako enpresa txikiei ordaintzea, eta enpresa txikiek ezin dute ordaindu. Orduan, eta aktore txiki, osea, badau jende asko bere webunean jartzen duena zerbitzari batean, etxean, ez dira gehienak gaur egun, hori egia da, baina hemen adibidez, guaukau gure zerbitzaria hemen, eta guaz dugu inori ezer ordaintzen gure webunea. Bueno, interneteko tarifa ordaintzen dugu. Interneteko tarifa, baina horretaz aparte, gure webuneak hemen daude eta punto, eta operagailu bati ordaintzen dugu internet, eta listo, gu ere ordaindu behar dugu. Eske hori da, hori da. Zenbat ordaintzen du Netflix interneteko tarifan? Ez da, haiek tarifa laua daukate. Bueno, beste kontuetan eta gobernuko kontuei buruz hitz egiten, trafiko zuzendaritza orokorra plan bat dauka errepidan dauden elementu guztien konektatutak izateko. Hau ez nekien. Bai, bai. Plan hau DGT 3.0 deitzen da. Oi, oi, oi. Ai, nolazten dugun. Eta zenbakitxon jartzen dugunean hau pikutara da. Bai, nan bezalakoa 3.0 edo 4.0 edo boz, edo nahi duzun bezala. Bueno, bai, hori gaiu guztien arteko denbora errealeko elkarrekintzarekin konektatutako plataforma bat izango da, eta etorkizun hurbilean gure autoa plataforma horretara konektatuta egongo da, baita ere semaforoak eta oraindik denbora gutxitan jarriko diren V16 deitzen diren balizak, baita ere gainerako elementuak plataforma horretan egongo dira. Seinaleztapen konoak baita ere saiatzen dira garatzen, eta funtsezko elementuak badakigu direla obretan, adibidez istripuetan edo bide publikoan gertatzen diren gainerako larrialdi egoeretan dauden eremuak mugatzeko. Horiek konektatzea zen urrengo urratsa, haien egoerari buruzko informazioa denbora errealean lortzeko.
hardware hori aurten bertan ekoiztuko da, baina 2026 arte ez da espero DGT 3.0 plataforma osorik edatzea. Adibidez, konoak, errepideko elementuak elkarrekin konektatzeko dauden aukera guztien lagin bat baino ez dira, eta ba, trafikoko sendaritza horrokora horiei buruz inoiz baino informazio gehiago izango duen etorkizunerantz egiten du bira guztiak. Espero dut, mesedes eta favores, trafiko zuzendaritza orokorra, hau Europar mailako edo mundu mailako estandar batean oinarritzea, bestela diru publikoa retzen ari dugu berriz. Osea, ezin da, hau garatu, Europako beste organismo batzuekin koordinazio bat izatez, osea, izanez, azkenean, hau egia da etorkizuna delako, hau da, oso ondo dago sistema bat izatea zure ibilgailuarekin komunikatzen dena, esateko ba, kilometro batean izango duzu trafiko istripu bat edo retentzio bat, orduan konak daude, orduan justu hor kokatuta daude, eta hori adibidez autopilot bezalako sistemekin oso ondo doa. Sistema horrek daukan karentzia batzuk sistema hieia ja existitzen dira, gaur egun Google Maps erabiltzen dugu baduzu, edo Social Drive horrelako aplikazioak baita ere abisuak ematen dizute eta esaten dizute, errepide hori justu itxita edo tapoi bat dauka, ordun desbiatu alzara, hartu alduzu erditik pasatzen ez den errepidea, eta helduko zara esara helduko beranduago zure elmuga. Claro, baina kontua da asko zehatzago izatea, eta bai, zerbait bai gertatu bada, jakin dezasun errei hau itxita egongo dela edo estuago izango dela, eta kotxea nabigatzea ondo. Azkenean jendea ez egotean menpean bere kotxea software espezifiko bat izatera, claro. Baizik eta zu nahi desun kotxea izan da abizu orokor bat jasotzea zure kotxean, eta gidatzen zauden momentuan ba, behar duzunean azkenean. Claro, ba, horrelako kontuak Europa mailan garatu behar dira, azkenean Espainian bakarrik hau garatzen bada eta ez bada estandar bat egiten, ez duelako zertako balio. En fin, Europa mailari buruz hitz egiten, gure superheroia hemen ate joka daukagu, orduan bere tartetxoare emango diogu. Europar Batasunaren berria. Sarean zehar. Eta Europar Batasunaren berrian kontatu behar dugu Meta Europar Batasunarekin adostu duela WhatsAppen erabiltzailei eskubide gehiago ematea. Konkretuki iazkurtarrileran sartu zen jokoan Europako batzordea WhatsApp bidez egindako jardunbide desleiaren aurrean, eta horrela erabiltzaileen datuak nola erabiltzen dien azaltzea behartu zuen txateko apa. Gogoratzen duzu, ez? WhatsApp sartzerakoan agertzen zen mezu oso handi bat, esan ez, gure baldintza aldatu ditugu eta jabete batean edo txailean edo martxoan eman behar zenuen onura bai, WhatsApp erabiltzen jarraitzeko. Claro. Gero ja, polemika egin zenean, ba, hasi ziren esaten, bueno, ez da izango derrigorrezkoa, bai, ona izango da zure WhatsAppeko aplikazioa hobeto funtzionatzeko, baina ez baduzu nahi emon, ba, ez digo. Ez duzu behar. Bai. Claro, azkenean hori izan zen, kiteko hau da, batean, baldintzen aldaketa hori sortu zenean, baita ere sortu zen, WhatsApp gure datuekin gauza nahiko txarrak egiten ari zuela. Azkenean Europako Batzordearekin eta Europako Batasuneko kontsumitzailea babesteko erregulatzaileekin hainbat bilera egin ondoren, WhatsApp Metaren jabezkoa denez, errazagoa izango da zerbitzu baldintzen eguneratzeak baztertzea. Hau da, zu ezetz
esan alko diozu egun, baldintzen eguneratze hori, eta zure baldintzak suposatzen da berdin mantenduko direla. Erabiltzaileak zerbitzu termino berriak baztertzen baditu, Metaren jabetzako markak azalduko du termino hoiei uko egiteak mugatu egingo duela zenbait zerbitzuen erabilera. Halaber, eguneratze hoiei buruzko jakinarazpenak baztertu ahal izango dira berrikuspena atzeratzeko. Hau da, zu ezetz esan aldiozu, baita esan aldiozu, no me des el murgo, mesedes, utxira zazuak ean. Eta suposatzen da, ba, bueno, esaugarri berriak ez dituzu erabili alko, baina zerbitzua berdin jarraituko duela. Edo horrek esaten du teoriak eta berri honetan topatu dugun informazioa. Ba bueno, beste kudeak eta bikain bat gure superheroiak eginten duena, ez? Eskerrik asko Europar Batasuna. Bai, horrela da. Eta hau guztia komentatuta, baina garatzen zaigu ataltxo bat, gure berrien atala dela beti bezala, titulol. Titulol sorpresa, titulol harridura, titulol barrea batzutan, beste batzutan negarra, baina titulol batez ere Iker Jimenezen tartea da. Ez dakidako, ni konkretuki ez dakidako, ze misterio daukadan aurrean. Ba, misterio da, Inigo, hor ikusten, bueno, bideoa ikusten ari bazarete, hor justo dago Amiibo deitzen den figura bat, Nintendok egiten duena. Hemen daukagu Amiibo bat gainera First Person Gamers programaren kideek, oparitu, zidatena bere forma dela eta bere forma, ba bueno, Luigi hemen pose bat egiten du nahiko kuriosoa, horrela utziko du. Ba, gaur panpintxoi buruz hitz egingo dizut, ba, Inigo, baina ez Amiibo baizik eta Funko. Bai, irakurri dut. Bai, albistea Funko Pop fabrikaren komunikatuaren ondorio bat dela. Bai. Bai, denborarekin, ba, horiek, Gremlin diruditen panpintxo horiek, uste du ja, ba, denbora nahiko daudela salmentan jarrita. Bai. Baina, konpainiek planen berri eman zuen albiste txar bat dela akzioen presioak behera egin dutela eta pilaka galerak, diru galerak egiten ari direla, ez dituztela ja inbeste panpintxoak saltzen. A ber, arazoa daukagu. Ekoizpen maila oso handia izan dute, boom handi bat izan dutelako salmentekin, baina boom hori ez da mantendu denboran, ekoizpen maila bai mantendu dute, eta bintxe bertan stock pillo bat daukate Funko Pop beren fabriketan, eta erditik kendu beharko dituzte eta ez daukate konponbide hobeto bat hau egiteko, zaborra bota. Claro, hemen arazo bat dauka, tragedia bat nire ustez dela, zer, eta hau da zentimo, bi zentimo, iru zentimo saltu gutxien, ez, hau da Amerikako estatu betu eragien zai inporta, baina gauzat baita ere hori botatzera pizka bat ekologiko gutxi dela. Lehenik eta behin ingurumenerako hau dela berri txarrena, baina horretaz aparte, kontuan izan behar dugu topatu ditudan datuen arabera kalkulatzen da 6.400 eta 16.000 arteko rango horretan daudela Funko ezberdinak. Hau da, enpresa honen diversifikazioa hainbeste izan da, momentu honetan topatu dutela, ez dagoela demanda hainbeste Funko mota ezberdinetarako. Jeitzi presioa. Claro, zein da beste kontua. Ez dute gehiago jeitzi. Bueno, ez dakit, agian bai, agian ez, baina azkenean zu, ez dakit, eustut berrian txegiten zen 35 milioi Funko daudela hor almazenetan eta bar, 35 milioi Funko hori mugitzen badituzu saltzeko, ja salmenta horren kostea suposatzen da errentagarritasun guztia jaten duela. Yeah. Orduan, horregatik esaten dute Funko guzti hauek ez ditugu ni en la vida salduko, orduan zaborrera.
Hau, por cierto, uste dut, egia esan da, nahiko ilegala izan beharko zela. Bai, hau da, bai. Produktu bat ja sortuta badago. Bat egin. Claro, claro, es que, jostaio hauek, ja, sortu dituzu eta kontsumitu baduzu behar zen guztia. Hau sortzeko... Fundazio batekin lugarren mundura era. Ez dakit zerbait. Edo, hospitaletan bai, oparitu, ez oparitu, dakit. Es que edo sin gauza. Ireki sosketa bat, hori Amerikako estatu betuetan asko egiten dela, garaje claro. Batean irekite, ireki claro, sosketa bat. Edo opari... Pentsatzen baduzu, funko hoiek edo sin lekutara mugitza, ja... Kostatzen du, orduan hori ekiditu nahi du enpresak, hau, koste 0 izatea. Galdera bat inigo, zu funko bat dauka, zuzuretxean. Ez. Eta ez dut da, eskerrik asko. Ez da oparitu da. Ni esan behar dut bat daukadela, baina oparitu... Ah, bueno, nire txean, bi, ustut bat edo bi badaude. Bata... Gizon misteriotsua? Bai, gizon misteriotsuak dauka bat gainera bere lagun batek oparituta... lagun horrek ez duenez euskeraz hitz egiten esango dut. Funko hori itxusia, osea, itxusia bada. Da Pokemon bat horrela giganteskoa dena grisa plateatua, konkretu. Ni ja denik ez dugu goratzen zen Baby Yoda? Baby Yoda, bueno. Star Warseko gauza bat? Ai, edo no, Harry Potterekoa. Nola dijo azte moda. En fin, Funko oso gaizki, gauzak ez dira saborera botatzen, horrela esan behar dizuet. Eta unaino berrien atala, gaurkoz, 20 minutu baino pizka, 40 barkatu minutu baino pizka deiago, así no, que... Azkerean ondo, ez da gaizki geratu. Bai, ondo egin dugu, Borja eskerrik asko eta urrengo arte. Eskerrik asko inigo eta entzule guztiei, urrengo programa arte. Ale, listo. Pues te voy a dejar en pantalla.